Paisa Bizpaleko proiektua aurkeztuko dizuegu. Gure proiektuak hiriko erdigunean bizikleta aparkaleko gehiago jartza du helburu. Aparkalekoa kaminantaren ondoan Andramari Zuriko plazan hartu main Santa Barbara plazan eta Katedral Zaharrean jartza helburu da. Proiektu honetan galdetegi bat egin dugu pertsonen iritzia jakiteko eta halako erantzuna jaso ditu. Aparkaleku gehiago behar direla ikusi dugu, baina doainik izan behar da. Aparkaleku gehiago egonez gero bizikleta gehiago erabiliko genuke. Bizpaleku. Bizikleta gordetxeko tokia. Hemen bizikleta gordetzen dira euria edo edozein gauzagatik babesteko.